Hauteskunde kanpaina azken txanpan da, baina lasai lagunak, hau, hasi besterik ez da eta egin. Urte luzez euren burua nolabait makilatu arren, izan ere, eskuindarra dena, eskuindarra da, baten bat orain jabetu omen da. No me gusta no haber visto antes que el Partido Popular sigue fiel a los ideales de Santiago Abascal. Rafaela Romero alderdi sozialistako buruzagiak berak ere aitortu du, akaso gehiegi homologatu dela eskuin frankista? Baina izue, gezurraren gezur, Gernika bombardatu zutela ere, ukatu bazuten, nola ez dute ba orain ukatuko, edo zer gauza. Historiak baina bakoitza bere tokian jartzen omen du, eta memoria demokratikoak bere balioa du. Mende bat bete da, Doroteo Arango Arambula edota Pantxo Bila traizioz erail zutela, baina arrastoa ez da ez inondik inora desegin. Baldakizue gainera Pantxo Bila izan zela aurrena ospitalea antolatzen, bere armadarentzat eta trenean gelditu gabe? Bitxikeria historikoak aparte, mendeurren hau aitzakia gisa baliatuta, izue, musikak historian barrena bidaiatzeko azenolako aukerak ematen dizkigun, ezta? Giza eskubideak kinka larrian dauden zein klima larrialdian bizi garen garaiotan, aizue, historiako kapituluak behar bezala ikasteak zer nolako garrantzia duen.